Hirugarren urtez, Arabako 8 ikastolen artean, Araba euskaraz egitasmoa antolatuko dugu aurten. Pandemia ostean eta Araba euskarazen sartuta gauden ikastola guztien artean, Arabako ikastola guztien artean, gogoeta baten ondorioz, erabaki genuen Araba euskaraz jaia ez bakarrik egun bat, erabaki genuen jaia ez mugatzea egun batera bakarrik, baizik eta urte osoko jarduera bat edo egitasmo bat izan behar zela, eta Araba euskaraz jaia ekainean ospatuko genuela kurtsoari amaiera emateko. Horrekin batera, argi geneukan auzolan hori indartu behar genuela, eta erabaki genuen 8 ikastolen artean ikastola baten alde egitera. Beraz, 8 ikastolak elkartu ginen, talde eragile bat sortu genuen, eta egin beharreko lan guztiak denen artean banatu genituen. Eta argi geneukan, hortik aterako ziren diru etekinak eta etekin sozialak edo ikastola bati eskaini behar geniola. Orduan, dinamika horrekin hasi ginen, urtebeteko tartea hartu genuen hori frogatzeko, eta konturatu gara hori dela eredua eta horretan jarraitu behar dugula. Beraz, aurten 3. aldiz horrela aritu gara, eta proiektua indartzeko asmoarekin jaio zena, uste dugu helburua lortu dela, eta proiektua Araba euskaraz egitasmoa urte osoan zehar burutzen dugu, eta denen artean egitearena indarra hartzen duela eta indartsu dagoela. Bai, 41 urte damatzagu herri urratz ikastola guztiak elkarrekin antolatzen. Ipar Euskal Herrian ezinezkoa litzateke ikastola batek festa horrek suposatzen duen lankarga guztia hartzea, eta horregatik Seaskako komunitate guztiak parte hartzen du egun horretan. Guztira 2500 lagunek lan egiten dute herri urratz egunean, dimentsio handiko besta bada, eta gero eta dimentsio handiagoa hartzen nahi dana, eta horrekin lotuta beharrezkoa da ikastola guztiak elkarrekin lan egitea eta elkarrekin indar hori egitea. Horre baitu bere alde onak eta bere alde txarrak. Alde batetik, alde onak dira, ikas komunitate guztiak batera erantzuten diola jaia antolatzea eta jaian lan egiteari, eta nolabait ere hor lotura bat eta hor indargune bat sortzen dela. Eta alde txarra ere da, urtero lan egin beharrak ere jende bat erretzen duela. Ez da, agian beste ikastolen jaietan bezala, urte honetan tokatzen zaizu, eta gero 10-15 urtetan ez zaizu tokatzen lan egitea horrela. Gero, gure kasuan ere, badago beste berezitasun bat, eta da, jasotzen den dirua, Seaskak momentu hortan dituen behar nagusienei erantzuteko izaten da. Batzutan, proiektu zehatzak dira, azken urteetan, Senpereko 5. kolegioa eraikitzeko erabili da dirua, kei eraikitzeko. Aurten ere helburu zehatz bat dauka, eta da Beskoitzeko egoerari buelta bat emotea, eta behingoz Beskoitzeko umeak ikastola duin bat izateko aukera horri bidea ematea. Baina, beste urte batzutan gertatu daiteke, dirua gauza generikoagoetarako erabiltzea, hau da Seaskak dituen behar nagusi horiei erantzuteko. Eta azkenean dirua horretarako erabiltzen da. Seaskak erabiltzen du, momentu hortan dagoen beharraren arabera, zertan erabiliko duen herri urratzen jasotzen den etekin ekonomikoa. Gero, beste kapitalari dagokionean, ez ekonomikoari, baizik eta sozialari edo, hori guztia Seaskak berak kapitalizatzen du, eta proiektuak berak. Gero, bada beste kontu bat, guk miresmenez ikusten duguna da, beste ikastolen festetan, nola ikastola batek eukidezakena hainbeste indar alako jai bat antolatzeko, adibidez, ibilaldiaren kasuan edo kilometroaken kasuan edo Nafarroinesen kasuan, ikastola batek bakarrik nola antolatu dezakeen eta bere komunitateak alako festa bat suposatzen duen guztiarekin, eta benetan horrek sekulako miresmena sortzen digu. Gero, aipatzekoa ere, gu azken urtetan indar berezi bat egiten ari garela, Seaskaren komunitatean, Seaskaren komunitatea parte har dezan ikastoleen beste jaietan, ezta? Oso importantea iruditzen zaigulako
nazio ikuspegi batetik denok parte hartzea beste herrialdetako jaietan ere.